azkenean, don balorazioa da da osasunetan hona horretik dagoela, eta deportiboki, ba, futbol bezala, okit deguna da, bueno, gorak egin dozen momentuen moztu zaigu, hor gatu behar noin iritsik gintezken, baina dana alde batera gatu da, gertatu dan egoera gakin. Zaskibaloian ba ondo, peno izan du da, ba ez lort, aurrenengo postua okita, ez gauzatzea temporada bukaera hori, gio ofizialki izateko eta ibili beharrion buruketan, bulegotan, ba, gure asten zuen reklamatzen, ba, jasuzen esan balitzatek lako. Areto futbolian ere, ondo xamar, eta beste gainuntzian, ba, iratikin noso gustura gaude, txapelketan parte hartu du aurten, eta guretzat positiboa, kirol aldetikan positiboa. Gio ekonomikoki, ba, defizientzian dilak. Azken finean, eguneko gaita bostea ez dezokolaztu areto futbolian, futbolian, saskibaloian, eta horgatu dian lizentzi ekonomikoak eta oso guztiak, ba, horra idien gatu dira, eta beste aldetikan, ba, bueno, pandemian nek danei eragiten dio, eta danei eragiten dio, hau kate bat da. Ordan kate bat dan horrekin, baskidetza galtzen dira, ba, bazle txikiak galtzen dira. Irakaspenak, ba, bueno, antolatzen dezula, nahi dezula, zure aldetikan jartzen zuen guztia jarritare, osasunetan dena horreti daula. Orduan, osasunak edo arrisko maima gaude konturatzen gara, zartan benetan garrantzitsua, eta pandemia batek nola dakan dana bertan bera guztia. Irakusten digu, ba, zer da oki dezakegun, zer txarroki dezakegun, eta ba, aldi berian no, irakusten digu nola izan bergean. Ne ustez ikasketa agia ondio izan duda sozialki nola izan bergean, kirola arlotikan behira duta baino. Irakusten diguna da, ba, sozialki kapasak izan bergeala, elkarren konplizia izatea. Konplizia dira, ba, bueno, ba, distantziak errespetatu, maskarillak, arabok errespetatu, zein hori te degunean gauza danako beto dikoaz.